Oso, esango dut, Nafar batek derrigorrez galdu berra zeukan, askozek galdu zuen atzokoan, gainerakoan lau ziren eta bikote batez ziren, bi Nafarrak irabazi egin zuten, bestean, bi elkarren konta ziren, da hor batek irabazi egin behar eta besteak galdu egin behar. Pelertaren aurkezpenarekin eta egia esan oso itxuratu da pilotalekua, Atzo, momentuz, zabeketa hasi berria da, hasier, baina 319 lagun. Ez da hogeizki, sarrera ordaindu zutenek 319. Oso sarrera ona eta joder, profesionalan jaialdi askotan firmatuko genukena. Eta gaur ez dakit, 300 bitxiko dira, baina, bueno, ateri dago eta 200 gora hori seguru nago. 200 gora baitugula. Pelotarien aurkezpena ekin da, etxe babesleen hemen antolakuntzak dituen babesleen iragarkiak ere oraintzarik irakentzen. Guk berehala gure kronometroare martxan jarriko dugu, eta gero joango era gainerako xetasunekin. Ui, euria. Bai. Zan dugu hasier. Bai. Libratuko teginen da, gu akaso libratuko gara, gure atzen daudenak ez. Eta gainera euria aizearekin. Aizearekin. Euria eskatzen genuen, etorri zaigo da, bueno. Aterpean gaude bintzat eta... Jaialdia hasiera, Beñete Zubizarraren esakarekin. Ezkerrez Beñeteko orain atzeratuz. Aizer, somatuko ez du segurunik mikrofonan, zabaletik eskuinez jaso Amundarenek, jaso ere... Da! Zubizarretek jaso bai eta unez landakor dejada arriskatu dut txokora, gaizki bototakoa. Eta oso gaizki bototakoa gainera eta zuzenien txepazpira joan. Ez da partidu hasteko moduiko nena, lehenengo pelotaketan dejada bota du, eta, bueno, a ver, aurrekoan pixkan... Buena egiten ekoa zuen, baina? Bai, pixkan nervioso nabaritu genuen, eta ber gaurkoan bere maila emateko aukera dakan. Amundara izakean, olea Zubizarretak erantzuen. Amundarainak ezkerrek, honek ere huts, bana markagailuan. Ezkerrez utxegin du Amundarainak pelota, markagailuan, bana, ez zuen aukera txarra, honek ere buena izan ezkeregia seguru tanto zuela, baina bi utxekiterekin markagailua bana. Sakea baina Zubizarretaren zat, profesionetan dabilen idei Zubizarreta baikoko pelotarien anaiak. Beñatek atzeratu. Oleaz, Iker Gartziak. Zubizarretak ezkerrez. Iker Gartzia. Posterritik eskubinez. Ezkerrez landa jaso. Eskuinez, ez gozatu Iker Gartziak, ez da berera Zubizarretak. Iker Gartziak arrimatu. Ezkerrez erdi utxekin ez txekoak jarriko nez landak. Zubizarretaren pelota atzera dator. Bostean botekin. Zeitik Iker Gartziak eraman. Ezkerrez landare pelota kada buena da. Errebotera joan horretik bolea sartu da Iker Gartzia. Zubizarretak ezkerrez moztu, tanto. Bieta bat. Ederra. Zubizarretak egindako tantoari esker bieta bat. Zubizarreta beste velozio bat ematen lehenengo tanto hauetan, eta horreko oso partidu nahintzun, eta horrekusiko gaur zen modatzen. Baina Zubizarretarentzat sakea atera du, ezkerrez zaire zugetza Amundarenek, Zubizarretak moztu Amundarenek, jaso, ez zuen arza, Zubizarreta zabalera moztu eta bekaina. Bieta bat. 3 barkatu. 3 bat. Atzo ikusi genuen celebrea, Asier. Lehenengo partiduan, pelota bakarrarekin, pelota berarekin aritu ziren partidu guztia. Bai, Aldatu gabe. Gustoka zutenaren seinale. Bai, laura gainera. Hoi gutxitan pasatzea, Bai. Ez da egundu ere pasatu den, baina behintzat hemen atzo pasatu zen. Tantoa jokoan 3 bat. Ezkerrez landa Ogertzu horrak. Oso ondo. Iker Gartzia, Idiazabalgoak, ez zineraman. 4 bat. Bai, ezker hormak heldu indio pelotari eta bote moixamarra gatu zaio eta ezin izan du eraman. 4 bat. Sakea Zubizarretaren zat. 17 urte. Unaz landak 1,88 zentimetro gatura, ia 2 metro. Ez da gaizki 17 urterekin. Ezkerrez jaso, aurrean Ugaitz Amundarenek. Zubizarretaren pelotak adatzera, ezkerrez airez eraman Iker Gartziak, Zubizarretak eskuinez moztu, ezkerrez jaso Amundarenek, landa, zabalera intentzio guztiarekin, ara, jaso, ez zuen erreza Amundarenek, baina ondo jaso du, Zubizarretak atzeratu, boleaz, barruan da Gartziaren pelota, Zubizarretak moztu, ezkerrez ezin jaso Ugaitz Amundarenek, meritua, baina Zubizarretarena, tanto eta markagailuan galtzen bat eta gutxasirenak irabazten 5 eta 1, 5 eta utxeko partzialarekin.
Bai, eta hirugarren tantoa egiten duela Zubizarretak, eta egia esan, hasiera oso txukun eman dio, Oso zera polita. Egindako 3 tanto, galdutako bat ere badauka. Tak atera Zubizarretak. Ezkerrez erantzun Gartziak. Landaren pelotaka da. Gartziak 6tik. Zubizarretak. Otandarren pelotaka da. Orman ondo sartutakoa. 6tik atera Gartziak. Landa kuts. Lehen aurrean ere dejada bat botaz galdu du pelota, eta orain bigarna antzeko zarrebit egin egin galdu du eta 2 eta 5. Bai, eta nik... esan dut barkatu. Baina Zubizarretak egindako 3 ditu, galdutakorik ez dauka, eta Hori da. Landa da galdutako 2 dituena. Lehendik galduta zuen bat eta hau bestean. Hori da. Zer. Bai, nik uste Landa, ez dakit, dakan golpeakin, pixak gehiago zentratuko litzakela jotzea, ez? Azkenen nahi da, bigarren dejada botauna, zabalea de jokaldia egin du, eta hemen antigoen mina handia, hemen erreboteko zolo egiten da. Bai. Askotan gauzarik hoberena da, zuk ondo dakizun aurrez egitea, eta galdu egiten 2 pelotak 2 dejadatan. Unaz Landa, ezkerrez, oso ondo. Iker Gartziak, bote txarrekin dio, ondo jasatu, Zubizarretak atzeratu. Iker Gartziak, bote txarrekin dio eta ezin jaso. Uste pelota horrek lauterdiko marraren gainen indula botea, eta horregatik angatu zaiola behar baino motxago. 6-2. Dugu, baina Zubizarretak eta Landak derrigorrez irabazi beharra daukatela, eta egia ez da nahikoa izango, irabaztea finaleritan egoteko, baina galtzen baldin mote, ja, kanpon nago. Eta 5 tantoz irabazten baldin mote, finalerdietan. Unaz Landaren pelotaka da arregotea sartuko te da, ez da sartu eta boti boleaz, ara, eraman Iker Gartziak. Zubizarretak moztu. Ezkerrez ezin. Bai, eta... Bote txarrekin diolaka, baina merito hor baina Zubizarretaren, Bai, ondo moztutako pilotaka izan Zazpi eta da, eta hasiera honetan bikote gorria jaun eta jabe, jokoaren ekiremena erabat beraiena da. Bai, Zubizarretari da honen diferentzia markatzen. Bai. Atere du sakea. Eskoinez jaso Iker Gartziak. Landa, ondo. Gartzia boleaz. Zubizarretak biteretik atzeratu. Gartziak ezkarrik ez eraman. Ez da txarra Landaren zat. Irutik aprobetsatu du golpea. Arrebotean sartu eta tanto. Ondo, Unaz. Oso ondo. Nik uste Unaxeko egin bar dugula, Dakan... Ondo dakien egin. Hori da, ez preokupatu beste gauzakin. Hori da. Sakea baina Zubizarretaren zat. Hortze zabalean bota egin, sake gurutzatua, aire sartu da mundarain. Airea joteko garrazun. Bai. Horre bai. Zubizarretak aukerako pelota botera jokatuko du. Moztu, ezkerrez Iker Gartziak, goia baino barruan. Edera Unax. Boleaz atzean Iker Gartzia barruan, ondo sartu da. Zubizarretak moztu, boleaz orain bera, eskuinez amundarinek, Zubizarretak etxakoa moztu, ezkerrez jaso amundarinek, Zubizarretak utzi. Pinuna. Irutik Landak. Errebotera doa, errebotera pan horretik bolea sartu da Iker Gartzia eta ezin. Oso ondo bikote gorria, Eta berriro Landaren meritua. Bai, eta bikote gorria erakusten nahi da, zertako gaidan, Nik ikustez Zubizarreta beste velozidade bat jartzen nahi dela jokuan, aurrian mina handi egiten, eta Landakor aukerako pelota hartzen duen, errebote sartzeko gaitasun handi daka. Joanen hasi azkenean baino hasier gehiago gustatzen zaizkit baina Zubizarreta eta Unai Landa. Bai. Batez ere Unax, Unax aurrekoan nervioso nabaritu genuen eta pixkat nahastuta ibili izan, baina gaur egia esan kenduta bota dituen bi dejada horiek, pelota astintzen eta atzen nagusitzen ari da. Bizkordi joan partidua, 16 minututan, 11 tanto, eten gutxi, peloteria garbi dago, jokatzeko daudela. Eta lehen sobatu dut, Antigoko taberna askotan, daukatela telebista piztuta, zuek daukazuen bezalaxe, eta telebista noski, Antigoko pelota torneo dagoela. Unai Landa zabalera da pelota bila, ezkerrez jaso zabalera jokatu berak eta tanto, begira. Bai. Hor bai, asmatu du. Asmatu du, bai. Ikusi du Iker Gartzia soatzean zegoela eta ezkerrez zabalera jokatutako pelotari esker, tanto. 10 eta 2. Bai, zalea da, jokaldi zalea da. Eta hauek atsegerik gabe, tanto bukatu orduko sekatera zera. Ordea baina Zubizarreta. Ezkerrez Iker Gartzia jaso. Landa, zabalean. Ikain berriro edarki jarri du atzean.
Errebotetik gertu jarri, Iker Garziak ezkerrez eraman. Zubizarretak moztu. Ezkerrez jaso Amundarainek. Bikaina pelotaka da. Errebotera joan aurretik Iker Garzia begire sartu da. Zubizarretaren pelota honek ere atzera. Garbi ikusi dute biak minik gehien hortxe atzean egin ezaketela. Bai, eta pixkat Iker Garzia deseroso da bidez, frontoira jarri ezinik eta erabat Unaixen bizkarra ikusten ari da. Baina Zubizarretan txapagainen edarki moztutakoa, jaso Amundarainek, Landak, hiruetaretik atzeratu, bolea zeraman Garziak, ezkerrez Zubizarretak, ezkerrez Amundarainek zabala da, Zubizarreta jaso, arrimatu, lauteretik atzeratu, Iker Garziak, Landak ezkerrez zabalera, mendator korrika zabalera Iker Garzia eskuinez bildu ezkerroma joa, atera pelota kantza dira, unaz Landak ezkerrez, Amundarainek etxokoan, jaso Zubizarretak. Ezkerrez zabalera moztu Amundarainek, jaso hau ere Zubizarretak. Ordu Ikerrek. Azkenengo tanta hauetan hobeto, urdinak. Baina egitzera doa berriro Landa. Bai, eta Ikerrek tantoren batean agindu behar dauka, bestela Amundarainoa ezin du pilota aukerako aurkitu eta defentsan dabil. Zubizarretak ezkerrez etxokoan, txapa. Ederra zen. Galdu duen lehenengo pelota. 3-10. 8 tantoko errenta ederra izan dute. 7 tantoko ere ederra da, baina orain 3-10. Bazeterak gintzen, barkatu Asier, Antigo Auzoko taberna eta tabernari asko ditugula laguntzaile eta horiek aipatu behar derrigorrez. Jose Mari Taberna, Zarika, Olillos, Pelotalekotik gertu dagoen Bodegoia, Pelotalekotik gertu dagoen Danena, Antzarer ez dago Urruti, Luis, Platero, Trikuarri, Aspaldiko, Bentaberri, Abakando, Urrain eta Campus. Barriketan ari nintzen bitartean, Ugaitz Amundarainek egindako tantoa. Tanto bikaina gainera. Berak egindako lehena, 4-10. Amundarai izakera. Bakatere du bolea Zubizarreta. Amundarainek utzi. Garziak. Ezkerrez Landak. Iker Garzia jaso eskodinez. Lautik utx. Unaz Landak. Ez Zubizarre pelota horrek. Ez apur bat ezkerreman sartu zaio, baina beldurrez zelako tiradio kolpea eta txagazkira joan ziren. 5-10, 3 tanto segidan. Zer iritzen materiala? Ni uste material egokia dela, gorrik ate duten pelota hotxa bentsat eharra auke eta urdina haude bai, nik uste pelota egokia dela, frontoiretako. Iker Garziak eskuinez. Ezkerrez Unez Landak. Iker Garzia hemen, zabaletik. Ezkerreman sartu nahi, sotamano sartu da. Baina Zubizarreta, baina ezkerreman gora joan zaio, berak aldu duen bigarren pelota, 6-10. Bai, ni uste jokoaren ekimena berak hartu nahi dula, lehenengo tantotik ikusi da intentzio hori, berak jokoan asko sartu nahi du eta gehienan bera erritmo jartzen. Ugaitz Amundarain sakean. Zubizarreta lauteretik bolea zerantzun. Amundarain bostu txekoan, jaso Zubizarretak, zabalera dator. Amundarain ere bai, zabaletik zabalerako bipareta ederra eta tanto ere bikaina. Bikaina. Ez da erretza hori, Jokin altuna estiloan nindu. Bikaina tantoa. Bai. 7-10. Zabaleko raian zeon. Bai. Hau gaina pilotaleku 10 metro baino gehiago ditu zabalen, normala baino zabalago da. Bai, hortan desproportzionatu da, ez da? Bai. Luzeran ez dakitzen maguzkan, 24 metro olako bat eta atzera lintzatorrek sortzen ditu arazoak, errebotean asko jokatu berra dago, edo bestela boti boleaz asko jokatu berra daukazu, baina ez, biparetakoa oso polita izan da. Bueno, Asier, bendaja handia izan dute, 8 tantokoa. Bai. Eta bi, oraindik ere badute alde polita, baina ja 7-10. Bai, eta partido pixkat aldatu dago, baina ekimena pelota honekin ez da ingarbia gorriena, eta Amundarain pelota gehiago hartzen nahi da aurren eta aprobetxatzen, iristetzezkoen aukera aurri horiek. Bueno, eta zen dute, batetik tabernariak eta taberna ditugula hemen laguntzaile, eta bestetik baditugu beste etxe batzuk ere. Laguntzaile irenak eta zozketa egiten da hemen lehenengo partida eta bigarren artean erriza egiten dugu. Eta hor, inurritatxeari eskerrak, ardo botilak ematen dizkigulako, Euskal Sagardoak eskinetako sagardo botilak ere bai.
Gazta, behazkitua, ordenetik dago, euro baten truke, eta pelota zale asko dira, hortan ere, 3 euroko sarrera ordaintzaz aparte, hortan ere laguntzen dutenak. Ezkerrez pelota jaso Amundaranek. Ezkerrez Landak lautik. Ezkerrez Iker Gartziak. Baina Zubizarreta Zabalera pelota bila. Eskuinik indartxu eman. Zotamanoz sartu da Iker Gartzia. Baina Zubizarretak atzera. Arrimatuz pelota. Ezkerrez Bosterritik atera Iker Gartziak. Landak luze. Gartziak ezkerrez eraman. Ez du txarra Zubizarretak. Ara, Zabalera jokatu nahi. Erdibideak etitu zaio. Eta ondo ailegatu da pelota hortera, Ugaitz Amundarain kontraoinean harrapatu du, berak Zabalerako bi hartuta zuelako, baina zuen dut pelota harrapatu, aukera Zubizarretak, Antxo Zabalera, jaso Iker Gartziak, Landaren pelotaka da, Eta gora. Tanto guztia dominatu dute gorriak, Bai. eta azkenean, Unaz Landaren pelota hemen ezkerreman gora, joan da, 8 eta 10, Unaz Landa galdu duen laugarren pelota. Bai, tanto guztian zehar gorriak dominatute, alde bat eta beste bituzte urdinak, baina, bila, meritu handiko defentsa erakutsi dute, eta azkenen tantoa behin aldero, ja. Zenbat hori pasatzen, tanto guztia dominatu eta gero besteak egin. Bai. Ugaitz Amundaranek ateratako sakea, bolea zerantzun du Zubizarretak. Ezkerrez moztu orain Zabalera Amundaranek, baino galdu. Tapa gainean moztu nahi izan du, eta galdu duen bigarren pelota. 11 eta 8. Bai, ni uste hor pixka prezipitatzen dela, lehenengo aukeran ja hiruan zen, urruti xamar, eta txapazkia guntzei. Sakea Zubizarretak. Airez sartu da sake erantzutera Amundarain. Zubizarretak atzeratu. Iker Gartzia bostetik. Lauterien ezkerrez Landa Gertzoarra. Gartzia zeitik ondo jaso. Atzerain arteko lehia tanto-ontan. Landa ondo atzeratu. Zeitik Iker Gartziak. Landa. Lautik eskuinez. Lazatu zederki jergatzean Gartzia bolea zeraman. Zubizarretak bitik luze. Ezkerrez Iker Gartzia gora. Galdu duen bigarren pelota. 12 eta 8. Bai, kasu honetan gora juntzei, baina ni uste, bueno, ondo luzatu du besoa eta eskola ondo sartu, eta pena gora juntzeiola, baina soltatu barrauke, bestela Mundarin gizu aukerako pelotik hartuko, eta lehen bezala gorriak, tanto jara luzein dezakete. Anta jokoan da, baina Zubizarretak utzi, Landak eskuinez biparetakoa, majo antzeman dio zegin mertzuen pelota hortan Ugaitz Amundaranek, txokoan orain berak, Zubizarretak jaso, Iker Gartziak eskuinez. Landa, lautarrian. Bostetik Gartziak. Landa, bostean. Ederki. Zeitik eskuinez, ez zuen urrutik gaiko txapa. Ezkerrez Unez Landak. Bostean Gartzia. Ezkerrez Landak. Gartzia jaso. Baina Zubizarreta ber lagunari laguntzera. Bosteretik Iker Gartzia. Landa. Iruteretik pelotaka bikaina atzera. Bikaina. Eta tanto. Hor. Oso ondo, Bai. Joan gehiago da eta agindu egiten du. Eta Bai. dominatzen du eta horrek gero bere lagunari ere aukera gehiago ematen dizki. Hori da. 13 eta 8. Zubizarretak sakea. Amundaranek, ona izan da. Eta gero lehenengo botean jasoko zuen, ez da? Ez dakit, dudakoa zen. Bai. Tantoa jokoa segitzen du, epaia Mikel Arregi da aurrean dagoena, atzen Mikel Zoperena. Ez batak ez besteak ez dute inolako mugimendurik egin da, tantoa jokoan. Landaren pelotaka da. Gartziak zeitik, ezkerrez, Zubizarretak, bitik eman, ezkerrez moztu Zabalera Amundaranek, jaso Zubizarretak. Ezkerrez Iker Gartziak. Ezkerrez Landak. Bostetik ezkerrez Gartzia jaso Zubizarretak. Eskuin Zotamanoz. Bosteretik ezkerrez Gartziak. Landak, lautik eman. Airez sartu da. Amundarain ezkerrez Zabalera Landak. Tokora. Eta txokotik Beinatek atzeratu. Atzeratu Amundarainek ere. Eta bolea zezin. Unaz Landak eraman. Amundarain emeritua. Bai, duigabe. 9 eta 13.
Bai, azkenen Ugaitz bezalako pelotari, normalen aurren jogatzeutena, atzea jotzuten Mateu dobleko mina iteutela, ez? Aurre haute normalen, txoko edo zabalak urritzeko eta kasu honetan ondo gozatu, ondo luzatu du atzea eta boleaz ezin, Unasek. 9-13, eta hemen begira, inoiz, azekalde ontara asier, eta jendea dago, Nik zute batzuk aterkiarekin, besteak aterkiari gabe, batzuk eserieta, beste batzuk zutik, baina eskertzeko, alako egudaldi kaskarrarekin, temperaturare asko jetxi da, baina jokatzeko da, temperatura behar dena, eta hortan pelotariak ez dut inolako aitzakeri. Hori da, Ederra dago. hori da. Eta ikusten da, inguru honetan zaletasuna badaula pelotako, Hor atzen da ikustea, bi du, baina alare aterki azpin jarri eta partidei begira. Bai, da gainera oso abaniko zabala dago, gazteak ekartzen dituzte, baina gero gazteak ez direnak ere etortzen dira, eta edade guztietako jendea, adin guztietako daudene. Sakean Ugaitza Mundarain. Erringatako pelotariak atera du, ez zuen urruti pasako arrasta, baino tanto. Hemen horixe dauka, sakean luze atera ezkero eta neurriaren barruan sartu ezkero, errebotea beti duela gertu pelotak. Hori Bai. bentaja handia da. Baina dudan gatua sartu goleaz, azkenen utzin du pas izango zan esperantza hortan, baina barrun izan da. Amundaren jasakea, Laburrago. landako zerdi bai, badazpada. Beste egunetan ere komentatu dugu, baina ez dira orain ikusten ari diren eta jarraitzen ari diren guztiak beste egunetan egondakoak izango. Eta esango dugu antikoko pelota txapelketa honetan sake bakarra dagoela, hau da, pasa eginezkero, profesionaletan pasatzen den bezala, pasa eginezkero, falta. Horregatik pelotariak ondo nortu beharra daukate saka, beste aukerarik ez dagoelako. Iker Garziaren pelotaka da, arrimatuz, landak seitik atera, Garziak, lauteritik, eskerrez landak ondo, bosteretik Garziak, landa pelota Villalaugar eta eskerrez eman, atzaren arteko leia, landa oso ondo, boleazik ez Garziak itxokora, Ubizarreta jokoan sartzeko tanda eta sartu da. Seitik Gartzia jaso. Lautik, tandak, ezkerrez Gartziak. Markagailuan 3 tontornaldiarekin ditugu gorriak. Partidun alderik handiena, 8 tantokoa, 10 eta bikoen izan dutenean. Ubizarretaren pelotaka da. Seitik ezkerrez jaso Gartziak. Tandak, hartzarraren pelotaka da bikaina. Golea zeraman Iker Gartziak. Zubizarretak atzeratu, Amundarinez zabalera. Zubizarreta zabaletik txokora. Ezkerrez jaso Amundarinek. Zubizarreta zabalean. Atzeratzea erabaki du. Iker Gartzia bosterritik. Landak lautik ezkerrez eman. Keinu egin, galdu zuen. Bere bikotearen gainatu du. Bai, danak. Ezkerrez airez eraman Amundarinek. Zubizarretak atzeratu. Gartziak ezkerrez airez. Zubizarretak moztu, ezkerrez jaso Amundarinek, ez da txarra landaren zat, atzeratze erabaki, boleaz Iker Gartziak eraman. Moztu, baina Zubizarretak, jaso Iker Gartziak. Zubizarretak txokoan, ez duen gainatu Amundarain. Horren apatzen zabalera botako zela, baina ez, azkenen txokora botatu. Zabalera orain, Amundarinek. Zubizarretak moztu, Amundarinek jaso. Landa, ezkerrez. Amundarinek zabalera moztu, Zubizarreta harren egon da, boleaz orain, Amundarain, ezkerrez landak. Ezea ere somatuko duzu hemen, somatzen den rata ez da trumoia. Hala, zokoan Amundarinek egindako tantoa, arrimatzen ari direla, bi tantora torri direla, xier, 11 eta 13, 8 tantoren aldarekin egon dira, 10 eta 2 eta baina 11 eta 13. Bai, tanto garrantzitsua zen hau, azkenen 10 eta 14 jarrizkio eta pelota aldatu ezkio, bueno, gauzak bestalde batek ikusiko lituzke gorriek, baina hortxe daude, bi tanto da, eta nik uste Ugaitza Mundarain oso ondo, azkeneko tanto hauetan bai, protagonismoa handia hartzen jokon, pelota alde batetik bestea mugitzen, eta defentsan ere sendo. Saka atera du Amundarainek, eskuinez erantzun lanak, Amundarinek txekoan. Ina Zubizarretak bitik atzeratu. Iker Gartzia, lan asko ari zegiotokatzen, botera bezala boleaz. Ara, txapara. Ugaitza Amundarainek, behiko txapara ezkerrez.
Hortze zen berein zuzperraldia bi tantora etorrita, baina orain 14 eta 11. Hori da. Eta gorriek pelota breinakin jarraitzea erabaki dute, eta ni uste erabaki zuzena, pelota hau bizixoa da, eta ni uste unaxe mina indezakela. 14 eta 11, hor 13 eta 11 daukazu jazta, orain konpondu da, 14 eta 11. Ai. Bitxapa Beñat jarraian. oso partidu ona egiten ari da, baina hirugarren pelota galdu du. Bai, azkenago 12 eta 14. bide jadagoa txapara juntzaizkio, eta bueno, ni uste alare hor jarritu erdola, agresio jogatzen, beak azkenen jokon sartzen den emina egiten du, eta hola jarritu erdola. Bai, eta esan dugu lehen, Beñat Zubizarrek eta Landak derrigorrez irabazi beharra dutela, eta bostantoren aldearekin irabazten baldin badute finaleritan direla, eta azpa dute irabazten baitxain egin beharko dutela. Eta momentuz emozia bintza badago. Bai, partiduerako pasar esanik ez. Irabazten baldin badute gorriak, markagailuan gero izan dezaketen Hori aldeako. da, tante horako, hori da. Bai. Landak eskuinez. Iker Gartziak Epa. ezkerrez gora. 15 eta 12. Eta zenbat udatiar. Kanbotarrak ere azaltzen dira, Donostiko festen Bai. ekiteragoan jarri dago Antigoko pelota txapeketa eta Bai, lehen esan kanbotarrak eta atzerritarrak eta horiek ere etortzen dira. Hori da. Nolazka nola jokatzen den, da esplikazioak eskatzera eta hori da, leheno komentatzu ez, publikon adin guztietako jendeak ustela, gaztek, eta izan gaztek, bai. eta baita kanpotarrak, eta urte damazkina utxe Ba, egin gabe. betiko urtez jendeare urte, baita, lehen betiko zentratzen jendea. da, bai, bai. Hori da, denetikan bai. Pena bakarra da, denontzako tokia, denentzat ez dagoela tokirik. Eta datorre urtean are eta gutxiago, pilotaleko hau moldatu beharko dutelako, udaletxeak konprometitu da armailak moldatzera, eta orain estu jarrita ia 350 lagun sartzen baldin aira, datorren urtean ez da iritsiko kopurua 300 lagunera. Bueno, oso tanto polita egin du. Amundarenek. Amundarenek barkatu Zubizarretak. Hori da. 16 eta 12. Zaka atera du. Airez erantzun Amundarenek. Landaren pelotak adatzera. Arrebot, ondotik azkarra Zikar Gartziak. Beñat. Beñat duza jokatu. Amundaren pelota bilela laugarren kuadrora. Landari utzi, Zubizarretak, honek biparetakoa, eta orain bai. Ederra. Orain bai. Ikaina, Landak egindakoa, biparetakoa. Leheno pixka bat, nik behintzak kritikatu dut, esanaz, batek ondo dakin egin behar du, eta bota ditu, partida zeran bide jada txokorak aizki botatakoak, orain isilu egin behar. Bai, Biparetako edarra. Bai. Edarra bota du. Da ondo oso atera zaio. 17 eta 12. Hor da Beñat. Zaka atera du. Ezkerra Zikar Gartziak. Landa. Lautik atzeratu. Bostetik Iker Gartziak. Ezkerrez Landak. Airez Amundarenek. Ezkerrez atzera. Iker Gartziak. Ezkerrez Landak. Iker Gartziak zabaletik. Txapara. Gartzia galdu den laugarren pelota. Bai, 18 eta 12. bai, eta Sei tantoko aldea. gehitxo. Azkenen, bueno, atzen nagusitatze batzea, eta pelota asko luzatze batzu, pelota kada bato beste gehiago galtzeko aukera o lizentzia aukitzezu, baina, bueno, ikusita ez dela atzen nagusitaten ari, gehitxo galtzen ari da. Bai. Eta hogeitza Amundarenek eta Iker Gartziak galduko galduta ere aukerari bai finalerdietan sartzeko, baino tante oso txarrarekin da, momentuz. Eta gero beraientzat datorren astean kontrari izango direnak, Amiano eta Beloki horiek irabazik zuten, beraigina 22 eta 17, eta horrek asko erabilatuko luke Amundaren eta Gartziarentzat finalerdietan sartzea, lehenik ordea gaurko daukagu eta honekin segitu behar dugu. 18 eta 12. Txakea baina Zubizarretaren zat. Zake gurutzatua ezkerrez Zikar Gartziak ezin. 19. Sake Eta ona, 12. Zakearekin tanto ban egin dute. Txef. Bat egin du hogeitza Amundarenek, bere egin zata margarren izan dena, 10 eta 13koa, eta hoxe baina Zubizarretak egindakoa. Baina Zakera.
neurketa hasi zaigula, 29 minutu. Ezkerrez Amondaranek. Baina Zubizarreta barkatu. Iker Gartziak erantzun. Landak ostetik. Ezkerrez Gartziak. Landak lauterretik. Seian Iker Gartzia. Zubizarretak botera. Irutik atzera. Iker Gartziak igarrebotean ezin. 32. Zubizarretaren zatantoa, 32. Bigarren aldiz, partideko zulorik handiena 10 lehena Asier, eta horretxe 32. Eta horre dira, bi tantora bai, 14 eta 12, baina azken esprinta jotzen ari irakorria. Zubizarretak sakea, ezkerrez ez jaso Iker Gartziak. Eramateko gogoa. 21 eta 12, Bai, ondatazio ezker paretatikan, eta ez ditu hankak ondo jarri, eta ni uste izan dela akatsaren arrazoi. Azken tantoa. Bai. Baina Zubizarretaren azkenengo tantoa, azkenengo sake barkatu. Sakea. Ezkerrez Iker Gartzia jaso. Landak, lautik. Iker Gartziak, bosteretik. Unaz Landak, ezkerrez atzeratu. Gartziak ezker eskuinez gora eta bukatu da partidua. 22 eta 12koarekin, garaipena Zubizarreta eta Landarentzat, hauentzat gauzarik importanteena, Asier, partidua irabaztearekin batera, final erdiderako txartela lortu dutela. Hori da, ez? Aurrekoan 17 galdu zuten, gaurkoan 12 irabazi, eta erakutsi dute zertako gai dian bikote hau, Nik uste favorito tarte sartzea genituen txapelketa hasieran, eta gaurko jokoa egiten badute, nik uste finaletik gertu ibiliko dela, eta gainera ikusten, oraindik hande gehiago jogatzeko aukera bakatela. Eta urdinen handik zer esan, esango nuke Uaitzek partidu oso txukuna egin dula, eta Iker Gartzian kasun pixka bat deso oso, igual lehenengo aldia uste dula frontoi honetan, eta nik uste horrengo partiduan hobeto jogatuko dula. Bueno, estadistikak errepasatzerako orduan, baina Zubizarretak egindako 8 dauzka, 9 barkatu, horietatik sakarekin 2 egin ditu, 3 pelota galdu ditu, Unaz Landak egindako 5, ez zaigu tokatu. Ez zen urruti, ez zen zozketa egin dute orantxe, ez zaigu tokatu. Tokatzen bat zaigu gatzki igual pentsateko beta. Bai, beti atzo hoxe komentatzen tokatu ezkero. Tokatu ezkero isiteko igual, isiteko behar. Bueno, bazaten ari nintzena, baina Zubizarretak egindako 9, saketik 2 egin ditu, galdu 3 pelota galdu ditu, Unaz Landak egin 5 egin ditu eta galdu 4, eta kontrari dagokionez, Ugaitz Amondaranek egindako 5 dauzka, galdu 3 egin ditu, Iker Gartziak ez du tantorek egin eta galdu 5 pelota galdu ditu. Bat nabarmentzerako zaila jarri digute, Unaz Landa ez delako ondasi baino oso ondo bukatu du, baina Zubizarretarentzat. Bai, bat esango barko banuke, nik uste bainate gaur partidu oso serio endula, erremate batzuko txapara juntzaizkio, baino gainentzen beti ondo kolokatua, gauza aidea garbikin eta partidu oso txugun egin du. Bueno, hor goaz behek aldera, zuoz joan urrutira Asier, bainate Zubizarreta berehala izango du gurekin, elkarrizketen tartea, eta gero bigarren partidu bat ere badaukagu, horren orkestera egingo dugu, hor Odegi Esposito eta Unai Albeni zalde batetik eta bestetik Aingeru Elafuente eta Josu Ururita, bikote batek Gipuzkoarra, beste baten Nafarra. Beñat! Banoa Beñate bila. Leguna baino eta jokatu. Bai, jakinez gaur. Bai.
Bueno, baina Zubizarreta importantea zen irabazia, eta irabazi zuen tantearekin, ja, final erdietan, zorionak. Eskerrik asko, bai ez, aurreko galdu genuen, orduan gaur hilo biziko gaurra neuken, eta azkenen pare gainez, biok oso ondo gokatu eta azkenen iraztea lortu, bai. Lehen eguneko partidarekin konparatuz, gaur hobeto, zu oso ondo. Unasi, bueno, lehenengo tantoetan bi galdu ditu, baina gero seguru, atzean gaur bezala jokatzen bali modu, zuek ere seguru zaudete. Bai, ez, azkenen Unasik ikeragarriko gaudu, tanto egin ditu, aurrelarioa bezala, eta atzen ez galdu eta ikeragarri mandio, eta hola gotzea, placer bat egin ez, eta oso ondo, oso guztua. Bentaja handiarekin hasi zerate, 10 eta 2 ere egon zerate, baina kontrarioak 14 eta 12 bi tantora etorri zaizkizue. Bai, ez, hasieran oso ondo hasi biok, haik igual ez die behaien ematen hasi, baina gero haik ikeragarri jokatzen hasi, eta hori azuko esazun, azkenen bi tantota garri, eta ez dut alarri ginen, da bai, azkenen, bueno, gure aldea junda eta oso guztua. Euri pixka bat egin du pelotalekoan sartu da aurrek aldea pixka bat guzti da, baina jokatzeko eta ez dago arazorik, ez da? Ez, igual pixka eskuia lehen oso guztia, baina arazoik ez, eta etzon arazoik ez. Baina, azkarrik asko eta zorionak. Eskerrik asko, bai. Bueno, abagoaz goik aldera, gure lehenengo protagonista agurtu eta bigarren partidua aurkeztera. Positok eta zenbaten galdu zen horrekoan? Gure kontakizunaren azeran esaten genuen, Asier Arteagak gaur komentarista daukagunak eta joan den astean ere gurekin izan genuenak, ja profesional bideko azkenengo partidoak arela jokatzen, gaur abuztuak 17 ditu, eta irailaren 17an hilabete barru bere azkenengo partidua. Asteburu hontan Bastidan jokatu zuen, Mailabian jokatu zuen, azken atzo hortan Aretzabaletan, eta orain urrengoa nahi dauzkago, Asier? Bain iraien bian,
lekeition. Irailaren bir arte jai. Hori da, bai, bi arte. Luze egin zaizu, ezta? Bai, udaran bai, baina, bueno, igual, tegit askotan bat suspenditzen ba, bueno, prestengo gea, eta bestela irailan bian izango da, eta gero 11an beste bat, eta beste, bueno, zakit, oandik garezakit ziur, bakit bost partidu bat zizkitela, jogatzeko. Eta azkena mentzat, lasarten izango dela, irailaren mazazpien. Esan, lehizuela sartzen ze partida okazun, orain jarri behar dago? Eta Aranguren izango alde batetik, eta bestatetik Artola eta Aretxabaleta. Bueno, Partidu suplitza. partidu polita, Bai. Azkenen, bueno, ba... Dano zeate laguna, baina hoi gorainik eta lagunago. Bai, azkenen, bueno, gertu nadiena, urte gehiena, azkenen debutatu nuen Artola eta Aretxabaleta ja debutatu zen, baiekin harreman oso nauket, eta, bueno, azkenen, garrantzitsuna bai karrera bukatzen denen lagun horiek horregatuko jabetiako, eta holatxe nahi nuen despeditu bai, lagun artean jokatuz, eta, bueno, ba, ilusio handia egitea, eta Artolan kontra jokatzek, eta Aretxan kontra, eta, bueno, Aitorrek eta etxean, eta etxean, bai, nik uste alde batetik ankorra izango zeitela, baina, bueno, beste alde batetik politxare bai. Aurten gainera okerez nago zuen Lasarteko klubak urte urrun borobila ere badu. Irurogeita urte, errezizatea, eta, bueno, bai, herriak bai, parte hartu nahi zuen ban ere despedida hortan, eta, bueno, beste ekitaldi, hainbat ekitaldi bai ingo dira aste urtean zehar, ostira larun bat eta igande daudela pelota partidu, neskenak, gaztetxonak, umenak, eta tarten izango nire azken partidua baikokin ere bai. Bueno, hoiek denak Asier Arteagarekin oraindik eta ere datozen egunetan komentatuko ditugunak, eta gatozen bigarren partida hoxe komentatzera, Asier. Odei Esposito eta Unai Albeniz, lehen gogunen ikusi genituen galtzen, orduan Mata eta Lizeagaren kontra 18 gatitu ziren. Gaur hauek ere derrigorretz irabazi beharra daukate finalari egoteko. Bai, eta irabazia ez da nahikoa, gainera planteoan aldearekin irabazi behar dute, gutxinik bost santoren aldearekin, urrengo partidaren zai egon gabe. Eta kontrariak ondo ezagutzen dituzun Aingeru de la Fuente eta Josu Irurita. Bai, nire esan, bueno, aurrekoan nik uste Odei Esposito partidu oso txukuna intzula, eta pena, bueno, behatzelarik etzula Albenize egunik gorena izan, ezin zantzion lagundu, eta, bueno, gutxigatik baino galdu intzuten, eta bikote ordina, bueno, aspaldi ikusi gabe azkar, eta egia esan guzti ikusiko ditut, De la Fuente, bueno, nik uste gaia handiak pelotari da, eta, bueno, aurra azimuz dabiltzen. Lehen Asperekin ibili zen, Aingeru de la Fuente orain, ez dakit Asperekin segitzen duen? Ez dakit, bai, nik uste, bi aurrelarik, ni bakit Esposito ibiltzen dela entrenatzen da bentsat, eta De la Fuente ere bakit ibilitako dela, guain jarretzen. Bai, ibilitako da, horrekin nire akordatzen naiz, ibilitako dela. Txapeketa honetan badaki gure entzuleak, baina norbait egongo da, gian ez dakin, eta gogoratuko dugu, bi multzotan, maila bakoitzean, multzo bakoitzean, 3 bikote daude, eta bikote bat, lehenengo fasean ja kanpoan genituko da. Zerkapeneko 3. Eta beste biak finalerditara doaz. Multzo bateko lehenengoak finalerdiketan beste multzoko bigarrenaren kontra jokatuko du, eta noski, multzo hortako bigarrenak beste multzoko lehenengoaren kontra. Eta gero horko irabazleak, irailaren 3an, Asierrek hemen finala jokatu zituenean, orduan abuztuan izaten zen, abuztuko azkeneko igandean. Ze gero erra goten den. Dotorea, gaina, bueno, guatzen familikok eta launak eta partidu, baina ezagit, ordu bete lehen, leku hartzea... Hori izango nizu. Gozanduz, eta uizen izatezen gaina. Zuk jokatu zenuen artean neskak ez ziren ari, ez da? Ez. Motila bakarrik. Ze orduan 11etan hasten zen, gero neskakien jaialdia aurreratu egin zen, 10:30 eta goizeko 8:00etarako, Asier. Goizeko 8:00etarako final egunean jendea etortzen da toki hartzera. Eta artean pelotaleko antolatu gabe dago. Garbitu gabe, eserrokoak eta orainik eta prestatu gabe, baina goizeko 8:00etarako jendea toki hartzera. Bai. Bai, hoxe goatzen naiz, Bueno, bai, juberinetan jogatu nuen da bidez, lehenengo partidua jogatzen, da ni 2 ordu lehenago guztitze frontoira tortzea batako. 3 final dituzu hemen jokatuta, ez da? Bi final. Bi irabazi. Bai, bi final da biak irabazi. Pesatzen 3 jokatu eta 2 irabazi. Dauzkatzu orduan, 2 final irabazita. Hori da, bai. 3 aldiz hartu nun parte, txapelketan, eta 2 irabazi. Bai, eta goatzen nahi, hoxe esaten nuna ez, 2 ordu lehenago
nola etortzen zen batako eta jartzea, beste horietan lasai, eta familiko gila etortzen zela, nekin batea. Partidua zein 2 ordu lehenago leku hartzea, eta jendea ja, esite hautetala, leku honen agartuta. Ara, hauxe bai erauntxe orain, aizea, entzuten duzuena, aizea da, Ez da trumoirik eta horrelakorik, duken mikrofona ezin dugu gehiago babestu, eta hemen dauden pelota zaleak, hoietxek ematen diate pena, hoiek ezin direla babestu hasier. Bai, Leheno ateri zegoenean, hor nunbait, baina orain, hor telebistan ikusten nabar, markagailoa dagoen tokian, toldo bat ere bada, baina toldoan nola dantzatzen duen haizeak, eta orain gainera, euria gogotik, pelota zalea altxatu da, eta ez dakit, nunka bitu behar duen, ze tokirik ez dago, hemen zutik egoteko aukera bakarra da euriari duen tokian, hemen kontrakatxan da ezin da, zutik egon. Bai, eta ebia gogoz, baserritara guzti izango ja. Atzo begira, ze goza polita, atzo goizuetarra genituen hemen, Beñat apezetxea eta Antxon apezetxea, hoiekin batera etorri zen Beñaten aita, Juanxo, ere pelotari historikoa, eta Mikel Etxegia etorri zen. Akordatzen zazu Mikel Etxegiarekin. Bai. Hori bere garaian, orduan bai Aimarrekin da, Xierrekin da, gero Bizkaian Erezkan eta Urrutiko Etxea, eta Larunbeta guztiekin ibilitakoa. Eta kontatu ziguten anekdota bat, bera gogoratzen etzena. Hemen behin, Etxegia gogoratzen. Etzen bera gogoratzen. Baina berari izan zioten hemen da, nola hori egin genuela. Behin partida hemen 14, eta orduan pelotaleko etxigabe zegoen, eta suspenditu. Baina suspenditu ez horrengo gunean jokatzeko. Suspenditu, eta Añorgara eraman. Eta Añorgan segi. Eta bitxi eritu zen bera ez dakoratzea. Eta orduan, noski pelota zale batzuk joan ziren, da beste batzuk ez ziren joan, baina. Bai. Iritsi da, Josu. Bai. Behan du xamarrabil. Bai, justu. Aparkatu ezin egibiliko zan haure. Bai, justu. Eta orain, protagonistak ez nahiz akoratuko. Bat akoratzen egiz arbizu zela. Horietako gozari politenetako bada, hasier, Nafarroako txapelketako finala. Labrit egin aurretik, pentsa noizko kontuta zari geren, Labrit okerazpaldi emanago 1952ko horrelako bada. Labrit egin aurretik eskuzko partida jokatzen zirenean, Euskal Jai Zaharrean jokatzen zen. Euskal Jai Zaharra, antxe Labritetik gertu zen, han erremontean jokatzen zen. Eta behin Nafarroako txapelketako finala zela eta jaialdi hasi zen, ez dakit. 12 eta txapelketako bigarrena zen, eta remonteko jaialdi 3 hasten zen. Arratsaldeko 3 ziren eta artean eskuzko jaialdi bukatu gabe. Nafarroako txapelketako finala 15 zegoela utzi egin zuten, urrengo gunean Lizarran Esteinan segitzeko partidu berarekin. Gauza bitxiak eta bida, urtea pasatare guatzen jenak, Eta orduan, han eskuz aritu zenetako batek esan zuen, niak gehiago eskuz ez, ia 3 ordu aritu ziren, gero remontera pasatu zen orain etzait, izena datorkit. Baina berdin da, pentsa hemen, Amalonatik euria hasi, euria gogotik hasi, orduan hau irekia zelako, eta Añorgara eraman, eta Nafarroko txapelketako finalean, Iruñan hasi eta Lizarran bukatu. Gaina pelota olako beste kirol batzuk adibidez, tenisa o erraminta baldin makatzu eskun, gorputza pixka berotu da baina esku koste hori, eta berriz berotzen hasi beharra, eta eskuntzako traten dira. Oluntzarako dauzkatzen pelotak, ez dira beste pelota lekorako, baina horiek izegi behar. Tenisa aipatu duzula eta, eskua eta pelota garbi dago gustatzen zaizkizula, zein da? Gehien maite duzun beste kirola, tenisa? Tenisa oain dela gutxi, hasi nahi zola pixka segitzen. Pelotari batzuk punginan, ikustea Madrileko Masters 1000, eta orduzkioz, pixka da afizionatu inaiz, eta jarraitzen dut. Baina bestela dena jarraitzen, gehien haula futbola esango nuke. Gehien futbola? Bai, Real zalea naiz, txekitan de portero eta bezala ibiltzen nintzen, eta kiral guzti gustatzen denak ikuste ditut, baina, gehiena dudigabe pelota jarraitzen eta gero futbola esango nuke.
Futbolzalea eta pelotazalea zure herriko hemen daukaguna, Mikel Etxarri. Bai, Honek pentsa futbola, bueno, badoa, ja 75 urte egiteretegia esango nuke 75 urte daramatzala futbol munduan. Realarekin, da Ibarrekin, da beste ekipoetan ibili eta Euskal Herriko futbol selekzioko aukeratzaile eta bai, zure herriko eta ez du honek aukerari galtzen. Alduenean beti hemen da pelotan. Bueno, ezakit takoa jarri dut berri zaigu gintza Josu, ezta? Ezakit orain nonda bilkigun. Ez da erra izaten, hola, berandu eta jakitea zure zera dela, eta... Eta beste zatere luzegi. Bestetan luze, bai, beste euskara aspertzen hasita, baina okerrera norberarentzako nik uste, Du pensa, lehenengo partida bukatu dela ja 19 minutu gira. Bai. Normalean 15 minutu maten dira gehienez hortarako, baina... Zigur nago bere burua bain daula, alik eta azkarren berotu eta bestei gutx alde... Bosgarren natarako berotuko da, Txaron arazi eta ez benetan zentraduta eta egon barruen. Bueno, pelotarien orkezpena egingo dugu, Odei Esposito Astigarragakoak 23 urte dauzka, metro bat 85 zentimetro, Unai Albeniz bere atzelaria Aiarrak 19 urte, metro bat 80 zentimetro, eta beste biak ere, ez dute inolok aitzekerik, Aingeru de la Fuentek metro bat 84 zentimetro 20 urterekin, Nafarra eukikoa, eta Josu Iruritak metro 80 zentimetro, 80 kiloko pixua, eta bere azkenen urtea, antigo behintzat, 24 urterekin. Hauek ere, mutil ederrak, txikina metro 80. Bai. Bueno, aurrekoan ere antzere ebilegera, hor txikina mundaren genuen, baina gero bilatzelariak, Iker Gartziak metro 82, Uneslandak metro 88. Ondo osatuta dauzkago. Bi epaiak Mikel Arroyo eta Mikel Txoperena barrarik gira pelotari esan haze, altzeate, etzeate, errebote ondoan Josu Irurita pelotarekin eskoak berotzen. Beste 5 minutu bentzea beharko ditu, Bai. Profesionaletan da, zer daukazu, ez egin du daukazu, zenba demora lehenago gogen behar dela pelotalekuan? 2 ordu. 2 ordu. Bai, 2 ordu. Bai. Bakoitza bere partido baino 2 ordu lehenago. Hori da, bai. Eta, bueno, batzuntzako, ni adibidez, 2 ordu eta laurde, lehenago jutea gustatzen zait, gutxinez, lasa ibiltzeko, ez? Beste batzuk azkarrago jartzen duzetako eta 2 ordu lehenago jutea eta geroan bertan utea, ez? Demo egiten beste bariotan. Eta, bueno, beste batzuk 3 ordu lehenago jutea nege badia, Bakarren bat azkenen orduan ere, bai? Begira. Bakarren batekin beti bronkaka teknikoke, bai? Gero ez dagoten da, multa goten da edo... Ez dagoten? Ez, normal abixua izaten da. Baina ez dut uste jarretzen. Bakarren bat esan egizut, akordatzen egiz Jonandar Peñarekin. Debuteko partida Tolosan izan zen. Bai. Eta esetik etorri zen ja aldatuta eta takoa jarreta eta dena afizionetek izango badira bezala eta orduan zuekin Ruben Beloki zegoen da, zuntzean Jonander. Onuntzat beste dena bezalaxe, Ez etxean aldatuta eta etxean takoa jarrita eta... Gaina uste... Pelotarekoetik hartu bizita. Uste dut xalba bergara de hori dintzela eta nervioso jarrita deika eta honek hartzen ez eta... Bai. Orduan, 2 ordu dago jarrita. Bai. Claro, que pasa que, bueno, batzuk badaude, berrogei minutun ja prestatzen dienak, orduan, haientzako luzeitena, 2 ordu. Horietakoa Josi Javier Zabaleta, joatzen nahi, aspekok eta beti, burrukan, ez? Tertzeko lehenago eta, bueno. Hortxe, beste batzuk aldiz, oinatzen etxea adibidez, 3 ordu lehenago gutxinez. Eta lasai, beste horietan. Bakoitza bere ritmoak eta bere rutina hartzen duzu, eta gainera hori betirako da. Bai. Antigon ez dago, olako araurik, eta batez ere Asier Arteagari gertatu zaio bezala, Donostian beti da arazoa aparkatzea eta udaran gehiago, eta eguraldi txarra izan arren horrek ere arazoa dakar, eta nordaki, ze pasatu zaion Josu Iruritari. Bueno, gauza da jau luze doala, Josu, bagoaz, 25 minutu,
profesionetan, alare uste, partidutik partidura 12 minutu izaten dituela behartzeko, okerez banago, eta 12 minutun, ja, zu bere dute martza. Eta afizionautan da ez dakit ez ote dagoen Hemen 24 minutu pasatu dira, ja. Bai, baina Max, berez, txapelketa ofizialetan ez da 15 minutu, Ezin dizut esan. uste, bai. Baina hemen normalean antiegoen 15 minutuko tartea errespetatzen da, baldin eta espaldi motu esaten bedai pelotariekin, goia prez gaude, eta orduan, 10, Ja. 12, baina Bai, ez... 10 beti bai eta 12 ere bai. Iruri eta hemen zabalean pelotarekin jolasean, Bai. Delafonte kantxa ardian, Kasu honetan bigarren partida egiten da, baina lehenengo partidara ez batzea saltzen uste lehenengo 15 minututan, zaila egon bikoteak, nahi zen ezke uste ja, ba, irabazitzaten bat zeola partidua. bueno, hor ere, gero beti baldin eta datorrenak esango dugi, arazo bat diat, Bai, trafiko arazak izan hori da, pasatzen da, hori edo da. nun, edo... hori da. Hori ere ikusi izan dugu eskuzko partiduetan, ba... Errepideak batzutan elurragatik eta beste batzutan istripo bat Hori egon da. delako eta esaten zuen. Eta hor ere pasatu izan da, eta batzutan telebistagatik jaialdi bat iragarria da gauztarako eta gero hazen da 5:00, Hori da, baita ere. Ez dira, Bai, bai, bai. horrez da... Futbolean bai gaur xorrotza dira, xer, Bai. Abito hor goten da begira, 2 minutuko txita benga denok atera eta 5 puntuan da, kokatzera. Lehen gogunean esan dugu hemen asteazkenean izan zela Esposito eta Albenizen zate txanda. Orduan Mata eta Lizeagaren kontrakoa galdu egin zutela 22 eta 18koaz. Eta gaur derrigorrez irabazi beharra daukatela finaleritan egoteko. Finalerdiak abuztuko azkenengo astean izango dira. Gizonezkoen 2 finalerdiak eta emakumezkoena finalerdiekin hasiko dena izango da. Zure herriba balda bilorain pelotan. Ez, ez. Badekit amare izan Bai, berria ama dela, izan da, ezta? bai, bai, bai. Bai. Beste lan batzutan da biloen. Nola? Beste lan batzutan da bilela. Bai. Baina hori ere pelota zalea aparta, Ba, moratu da. Bai. Ba, esaten ari nintzena, abuztuko azkenengo astean jokatuko dira finalerdidenak, bai promesa mailakoa, bai elitekoa eta emakumezkoena. Emakumezkoetan 4 neskak hartzen dute parte, buruz buru. Hemen egon ziren emakumezkoen lehiaketari toki eman bertzaionean zalantza batzuk, eta orduan egia da, zalantza egin artean zeuden, mailak osatzerakoan zaila zela, 4 bikote orekatu eta on jartzea, eta buruzburukoa jarri zen, eta egia da buruzburukoak oso emaitza honek izan duela. Funtzionatu egin du, eta buruzburukoarekin txekitzen dute. Bai, nik uste pilotaleko laguntzen duela hortako, azkenen esan duen bezala, pelota bajugokin jogatzea, orduan partidua haustea zailago da, eta buruzburuko peligroa handia normalen hori zeteu, alde bateo bestea partidu guztekoa. Baina, pelota bajugokin, Eta gero gainera, hemen erabaki zen pelota mistoarekin, ze emakumezkoen lehenengo partidu denak pelota goxoarekin ziren, eta ez no esatera ikuskizun gutxiago, ikuskizuna noski bazegoela, baina pelotan zaudenean, eta ikusten izanean, pelota soinuare importante da, xer. Toke pixka batekin izen ezkira, bai. Hotxak asko jazten du, asko. Bai. Nik uste gaina, esango nuke, guk oitzuta gaudelako, txikitatik anera frontoitan gabiltza, baina kanpoko jendeari atentzio gehiena ditzen duena, pelotan hotxa dela, ez? Bai, eta gainera hor, ze ondo behitzen dut, asko desaten gora, ze soinu ederra doka pelotanek. Bai. Pelotaleko batzuetan oraindik eta hobea. Bai, ni askotan pelota aukeratu izan dut, hotxagatik, hotxa gustatu, esan, pelotonek haze hotxa duna, eta eskun ondo sartzen bada, eta normalen gaina ala gertatzea, pelota hola noblea eta hotxan gana eskunde ondo sartzen da. Bueno, gaur atzerapen handi xamararekin goaz. Beste egunetan 8:30 pelotak eman barrekoa emana zuen. Eta gaur 8:00 eta ja 2 baditugu. Hemen bikote bakoitzarentzat 2 pelota daude. Eta Mikel Arroi epaileak eman dio Josi Iruretari dagozkien 2 pelotak eman dizkie probatu egitzen orain Aingeru de la Fuentek
Eta berriro agurtu behar ditugu, hemen Antigo auzoko tabernak, laguntzen dutelako torneoan, eta bertan, YouTube bidez, gaurko jaialdi ere jarraitzen ari direlako, bai, Jose Marin, Zarikan, Ole Josen, Bodegoian, Danenan, Antzaran, Luis, Plateron, Trikuarrin, Aspaldikon, Bentaberrin, Abakandon, Urgain eta Kampusen. Eta zozkendarako txandare joan zaigu, baina datorren astean da etorri ezkero, badakizue, 7:00 hemen jaialdia. Normalean atxeden utxarte txikiagorekin, gaur luze doakiguna, ia lehen aipatu ditugu, partido batzuk hemen hasi eta ez dakit nun bukatu, eta inorgan bat eta Nafarrokare kostatu dugu, gaur rentu esatera berdin goazeni, baina egia da hasier ja luze egiten dela, Bai. 33 minutu dira, ez 33, ez 29 minutu dira, ia ordu erdia, lehenengo partida bukatu dela. Eta Josi Iruritaren itzekarekin beste pelota dira nekatu behar dira. Bai. Eh? Baina behasikoa tope-tope eta beste janek gauta, Bai. Bueno, Eta jendea denak ere geratu india, zai. bai, Ez da bueno, mugitu baten hemendik. bat orduri hor, bate bati ere iztu antzun diogu, baina dena da lortzekoa. Bai. Bate bat asarratzen baldin bada, batetik hor zutik egon, da esango jo eguraldi honekin, da hauek hortzedek eta baina barkatuko dugu Josi Iruritari berandu etorri zena, berak jakinarazi duelako berandu zetorrela. Bikote bat Gipuzkoarra, beste Nafarra eta aurreko partidan izan ditugun. Bi bikotea biek Gipuzkoarrak aurreko goratuko dugu. Baina Zubizarretak eta Unai Landak irabazi dutela. Ugaitza Mundarain eta Iker Garziaren kontra 22 eta 12koaz. Eta amaitza honi esker Baina Zubizarretak eta Unai Landak finalaritarako txartela lortu dutela. Eta Mundaraini eta Garziari gauzak oso oker jarri zaizkiela, 10 tantoz galdu bai dute. Eta aurrengoa irabazi eta tanteoan aldearekin irabazi beharko lukete, gutxienik 8 tantoren aldearekin. Bueno. Zaket euriarekin da zerua ilun genuen, eskerrak, argikuntza artifizialak ere funtzionatzen duen hemen piletaleko hontan. Momentuz argiaren behar gehiagirik ez dago, baina hemendik ordu dira seguru nago baietz. Odei Espositok utzi du, bere pelotetako bate saskian. Hoi azteko prest dago. Bai, Aspalditxotik. aspalditik. Bai. No, aspalditik da prest. Unai albeniz aiarare, bai, horiek desiatzen daude, noiz kontaria pelotak emango? Bai, jendea orduri, normala da, normala Bai. da. Bai, Esango nuke, denbora asko da. bai. Berandu etortzeaz gain, normalen mio denbora gehiago utzi dutela Bai, joder. berotzeko. Pentsa, pilotalekura etorri dela, 15 minutu Josu? gehiago badira. bai, 20 minututik gora egin ditu, Hori ba, hori ba. bai. Bi epailen esanetara, bi bikoteak, ordoa Mikel Arroyo, Odei Esposito, Unai Albeniz, Mikel Txoperena, Aingeru de la Fuente, Josu Irurita, Haizeak panel babesle egitako bat ere bota behar du, bota du. Mikel Arroyo epailea lanean. Aurkezpena egitera doaz. Inigo Biana laguna
hemen aurkezpenaz arduratzen dena. Odei Esposito aurkeztu dute. Aizea segitzen du, berarekin Unai Alduntzin Aiarra. Garriko Ordinez Aingeru de la Fuente. Eta Josu Irurita. Josu eta beste laguma dugu, Tolosarra. Ura tarrizek burura. Ez da horre egungo partida segitza baino. Agor bero bat, Josu eta lagunaren zatera. Bueno, ez dako gurbirik, aize pixka bat bai. Eta pelotazale ausartenak, nahiz eserlekoa busita egon, babesak ere badaude. Ez dakit, etxarri lagunak zesan nahi dugun. Ez dut igusi, Leon Castilla ez eman duen hasier. Ez da nik ere. Odeiren zasak izango zen. Odei. Narekinen apuntei begira. Gure... Ea ba, hasi hona ematen duten partiduari. Ai. Zortziak eta beheratzen minutu girenean. Hor da, Odei Espositok. Atera du sakea. Iruritak eskuinez. Espositok atzeratu. Irurita Lautaretik jasoa. Aldontzin. De la Fuentek Lautik atzeratu. Aldontzin. Bosterrian. Lautertik Irurita. Aire sartu da Esposito ondo. De la Fuenteren pelotaka da. Loratu atzera boleaz Odei. De la Fuentek azkarrez zabalera. Bota lastarrean. Biparetako bat bota nire izan du. Odei Espositok, baino galdu. Bat eta dut urdinentzat De la Fuente eta Irurita irabazen hasiera. Oso jokaldi zaila egiten saiatu da, Hotel Asterrean eta Bipareta. Bikoa efektuarekin. Oso zaila. De la Fuente sakera. Ordain gero. Lauterrian botekin, sake gurutzatua. Alduntzina justu jaso. De la Fuente luze. Espositok azkarrez zabalera. De la Fuente gairez. Ia piedre egin zuen. Irurita jaso. Eskuinez Alduntzinak atzeratu. Iruritaren bolea. Parta. Bo! Haze bolea. Haze bolea puska. Garbia gaina, Bi eta 8 urdinentzat. Erra bolea gusta bat ondulako egin guzta, Bai. Horretzeko naha txiki susmorik. Ez. Ja, txikirik ez da sinalatzen hasier. Atzo Señalatu, komentatzen in bai, Egin bai, hori. Atzo hemen ere, bai. Neri ala iritu zitzaia, baina, bueno. Ez da, egin uste hasi barko luketela, pixka bat. Espositok. De la Fuentek biparetakoa, Esposito jaso. De la Fuentek indertzu atzeratu, Alduntzin bostetik boleaz, ondo. De la Fuentek hirugarren kuadrotik. Adurekoa. Alduntzin egora. Iruta huts. Gusto asentako joa, lotaka hori. Pena, goiko txapara joan zen. Alduntzin esan dut, Albeniz egora, barkatu. Albeniz. Laukotean gazteena? Bai. Meretzi urtetxo. Meretzi urtetik. Aingeru de la Fuente sakera. Zabaletik du. Falta. Labur. Ez duen asko falta. Justu, baina sakea falta. Aingeru de la Fuente. Iruta gutxi irabazten ari ziren eta galdu denekin bat eta hiru. Sakea Odei Espositorentzat. Zabalean Lauterrian bote egin, sake gurutzatua, ezkerrez, erantzun Iruritak, Espositok atzeratu. Irurita bosteretik ezkerrez. Espositok Iruteretik bikain. Eharki jarri dotzean, Iruritak ezkerrez eraman. Espositok ezkerrez zabalera moztu. Kaso zeperotak jaso duen De la Fuentek. Atzeratu Espositok, ezkerrairez Irurita bikain, ezkerrairez Esposito. Atzera De la Fuentek, Albeniz, seitik ezkerrez. De la Fuente biparetakoa, barruan eta tanto. Era bat engainatu. Deja txokoa iteko postura ezela jarri, azken momentu normalikoa, eta Odei Esposito itxutxuan
Jokoko deja hori espero zen. 4-1. Orduan gero. Sake atere du. Ezkerrez Albenizek. Iruritaren pelotak adatzera arrebote ondotik Albenizek ezkerrez atera. Lautik. Ongi hasi da Josu Ekaina Iruritaren pelotak da bai. Ongi sartu da partida. De la Fuente atzeratu. Errebotetik hartu pelota, ezkerrez oso ondo Albeniz pelota atereaz. Eskuinez Iruritak. Albeniz 6-tik. De la Fuentek Iruteretik atzeratu. Albeniz jaso. Iruritaren pelotak da. Albeniz 6-tik, ona da. De la Fuente jaso. Ezkerrez Espositok. Iruritak ezkerrez. Espositok lautik atzera. Hemen zabalean. Iruritak eskuiniz eraman Espositok aukera. Indartsu atzeratu. Ara, hori txapagainora joan izan baliz Euskalo baino ez. Josu Iruritaren ebolea zapopera joan da eta bigarren tantoa gorriz ditugun Esposito eta Albeniz entzat. Bai, tantoaren zati handienean urdinek izan dute jokoaren ekimena, nagusi izan dira, baina, bueno, hor rodeiek hiru pausura atzera egin, botera pelotak astigatzen hasi da eta jokoaren ekimenera batalatu du. Esposito. Bake atera du. Ezkerrez Iruritak. Albeniz, Lauderdik ondo atzeratu. Zeitik Irurita, Esposito txokoan arro utzi du. Aso de la Fuentek. Espositok ezkerrez. Iruritak Lauderdik atzeratu. Boleaz Esposito. Aso de la Fuentek, Esposito gutx. Zaki zerrekin egiten duen, ematen zuen. Bai, Zabalera botatzeko zabaltzen hasi da, kainak, bai. Ez zuen pelota horretarako zabaltzen hasi da, defentsako pelotak zen eta bueno. Agaldu egin. Ba, ikusten du nik uste, ez du parte hartzen jokoan, atzean nagusitu egiten dela Irurita, ez? Eta sartu nahi du eta nik uste sartu beharra dukela gaino irazteko. Albeniz esak erantzun. Irurita gautik. Ezkerrez Albenizek. De la Fuente Iriteretik atzeratu. Eskuinez nora ba. Albenizek eskuinez gora bota du. Galdu duen bigarren pelotari esker. Urdinentzat De la Fuente Iruritarentzat. Seigarren tanta da. Seige eta bi. Iruritaren bizkarra ikusten da behin eta berriz, eta ni uste bai aldatu nahi izan dula eta indartxu jodu pelota, baina kasu honetan ere gora jatzaio. De la Fuente sakera. Zabalera atero du. Albenizek erantzun. Iruritaren pelotaka da bikaina. Zeiteretik ezkerrez Albeniz. Iruritak azeratu eta arrimatu. Ezkerrez zeitik Albeniz. De la Fuente utzi. Iruritaren pelotaka da, Boleaz Albeniz. De la Fuente azeratu. Ezkerrez aurren arrebotea zainduta gero eraman Albenizek. Iruritak hau ere atzera. Albenizek eskuinez. Ezkerrez Josuk. Espositok. Atzera. Iruritak ezkerrez. Espositok Irutik. Eskuinez Irurita. Espositoren gantza zabalera. De la Fuente zabaletik bildu ezkerrer majoeta atera da pelota kantxa dira. Albenize jaso. De la Fuentek diparetakoa. Jaso Espositok. Iruritak eskuinez. Ia grupute sortu zira pelota. Albenizek dejada bota. Erne egonda De la Fuente. Esposito atzelari dago. Bolea zutx. Zazpi eta bi. Bai, eta urinak erabat nagusi, Ni uste Josu Iruritak gandik hasita, atzean nagusitzen ari da, pelota errez mugitzen, defenditzea tokatzen honen erakutsi du, aireko jokoa ondo dominatzela bai bolez eta bai ezker airez, eta nik uste hortik lotuta De la Fuentere partidu serio egiten, eta atzera kargatzen, gehien bat bentsat, jokoa atzean kargatzen ari dira. Zazpi eta bi partidua, irabazten Urdinak, De la Fuente eta Irurita. Eta esan dugu, Espositok eta Albenizek derrigorrez irabazi beharra dautela finalaritan egoteko. Eta irabazi ere ez daude seguru, baino galtzen baldin badute kanpoan daudela hori garbi dago. Gero urrengo astea jokatuko litzake multzo hontako beste partidua Mata Biziaga
eta De La Fuente irurita, baldin eta De La Fuente iruritak irabaziko balute ba, bi bikotea final herrietan da jokagan egoko litzake bakarra ba, lehenengo postua eta bigarren altzen nintzen. Ia azkenean berdin izaten da hiru bikoteko grupoa dagoenean hasierra aurrena gelditu, bigarren gelditu alde gehiegirik, ezta? Sakea jaso justu Albenizek, orain airez Esposito. Iruritak, egito txapatzen horretik, teiteretik Albeniz, De La Fuente gutxi, lauderetik ezkerrez gora, iruritak. Bai, ezkerro masatu zaio eta ez dio aukerako utzi nahi izan odei eta jora matzaio. 3 eta 7. Eta pilota bererekin jarraitzea erabaki du deiek. Bai, Uste nun pilota bat juego bateko zuela. Kontutxuki salida gutxioka, bera jokoan gehiago sartzeko, baina gustatu izango zaio hau. Odei Esposito sakera. Sakez momentuz tantorik egin gabe. Ezkerrez iruritak erantzun. Hala, Espositok tantoa bukatu nahi izan du, eta bai bukatu ere baino galduz. Bai, ez da ongi jarri, Ezkerra irez txakora botan izan du, eta eskutik ere gaizki atera zaio. Gorputzetik oso aurre jogu pilotak da hori. 8 eta 3. Aingeru De La Fuente, eugiko pelotaria sakera. Atera du. Jaso Albenizek. Zabalela moztu gurutzatuz. Jaso Espositok. Jaso atzean jarriz De La Fuentek eta eraman Albenizek. Iruritak. Albeniz bostetik. Iruritak ere bostetik. Bosterien Albeniz. Iruritak bostetik eskuinez. Albeniz bosteretik. Iruritak bosteretik atzeratu. Eskuinez Albeniz. Iruritak arrimadutako azkarrez ondatera du Esposito boleaz. De La Fuente irutik ezkerrez. Albeniz. Bostean. Bostetik eskuinez. Irurita. Zotamanoz Esposito. Lauteretik jaso iruritak. Txokora. Espositok eta antzeman dio bai, majo. Irurita zerrik nozuen da bera joan da txokora pelota bila. De La Fuentek lautik. Espositok Zabalena. De La Fuentek inertsu atzeratu. Bolea Albeniz ondo. Atzera. Jaso iruritak. Teitik Albeniz jaso. De La Fuente pelota bila, laugarren kuadrera. Albeniz. Eskadutako utzi egin dio Espositok. Bosteretik atzeratu. Iruritak boleaz Esposito. De La Fuentek ezkerrez txokoan. Espositok ezkerrez atzean Zabalera. Iruritak ostetik, gora! Hirugarren pelota galdu du, Asier. Bai, azkeneko tramo honetan galtzei xamarra bil. Gorriak, Espositok eta Albenizek egindako lautantoak, urdinak galdutakoak. De La Fuente galdu du bat, eta beste hirurak, iruritak galduta. Jokoan erabat nagusitzen ari dira, Ode Esposito kasi gurari gabe uzten eta bere galdutako izan dira gure egindako gai. Esposito sakea, lauta 8. Hortze du. Aire sartu da De La Fuente, eta orain, gantxoa kanbora. Barroen Kanbora. Errepikapen ere badaukago. Asier, a ber, zenbaten duen. Nik neuk zalantzak izan ditut. Neko azkar atxetu beso epaia. Bai, sake resto, gantxo, tanto amentsi ikusi du berak, bueno, errepikapena esan dut begit, baina Bikel Txaperen nari egin dugu kaso. De La Fuente sakea, Zabaletik Zabalera. Albenizek justu eraman, De La Fuente biparetak hau honepai. Honek asmatu du, sake resto eta bipareta Zabalean tanto. 10 Bai, eta De La Fuente gauzak oso zuzen egiten, Sakea nahastuz, gero aurrean odeiekin aukera hona duenen bai atak erasotzen du, baina bestela tikitakean sartu gabe eta joko batzen karratzen ari da. De La Fuenteren sake erantzun du Albenizek. Iruritak atzeratu. Oraindik ez dute, pelotarik errebotean sartu. De La Fuentek atzeratu. Albeniz, seitik ezkerrez. Nik uste partu honetan ikusko gula erreruten bat. Iruritaren, ala, hoixe zikoan, baina ondo Albeniz. De La Fuente txakoan. Espositok atzeratu Zabalera. Iruritak bosteretik. Espositaren gantxoa ederra da.
De la Fuente kondo jaso. Bolea Albeniz. Iruritak, iruteritik ez du gozatu. Espositok, ui, Hola. eskarro eman gora. Gatzaile dago dei, Bai, Amaika eta lau. bai, Galdu duen 6. pelota, Asier. bai, eta, bueno, ulertzeko da hainbatean, ikusten du bikote urdinara nagusitzen ari dela, eta, bueno, bera normala baina atzeragotik sartzen ari da, eta askotan, bere buru saltzen du, ez? Eta gero, esan duguna, Irurita atzea nagusi, De la Fuente gauzak oso zuzen egiten, eta Odei ezinen dabil. Berdinketarik ez dago partiduan, ja zeratik izan ditugu Gero De la Fuente eta Jose Irurita aurretik, 3 eta huts, 3 eta bat, 4 eta bat, 4 eta 2, 7 eta 2, 7 eta 3, 8 eta 3, 8 eta 4, eta orain azkenengo 3 tanteak, Irurak ere segidan De la Fuentek eta Iruritak 11 eta 4. Hortxe solasean, bi epaileak, bi Mikel, Arroi eta Txaperena. Eserietak genituen pelotariak altzatu dira. Odei Esposito freskatzera aterako zen. Hor momentu baten izenak ez zeuden ondo jarrita. Nio esan duguna, Garriko Gorriz, Esposito eta Albeniz, Garriko Rinez De la Fuente eta Irurita, eta azken hauek irabazten ari dira 11 eta 4. Zakea De la Fuente. Eskuin izan da jaso Albenizek. Balantza izan du hor. Horna eskuinarekin jotzeko moduko pelota izango zuelako, gero boteko eskorra egin dio. Iruritari da azkar izan da eraman. Esposito Iruriteritik atzeratu. Iruritak 6-tik. Albeniz. Lautaritik atzeratu. 5-tik Irurita. Albenizen pelota kadabana da. Iruritak azkarrez eraman. Odei. Oro. Espositoren are bai. Bolea zeraman orain gorriak ari dira tanto dominatzen. Tokal moztu Espositok. Jaso De la Fuentek. Hau nahi. Albenitzak atzeratu. De la Fuentek sotamano zeraman. Atzera Odeik hemen zabalean. Iruritak bildu. Espositok atzeratu. 6-tik ezkerrez Iruritak. Albenitzek lautaretik jaso. De la Fuente pelota bila lautarrira. Espositok zabalera jokatu nahi, jokatu du, baina kontrakantzara. Galdu duen 7. pelota, oso galtzaile daukago, jartzu dara. Bai. Astigarratarra... Astigarrakoa, barkatu. Oiartzu aurreko partiduan genuen. Eskerrak arren zauden, Asier. Ez dela gure okerrak hor geldituko zondu gabe. De la Fuente pelota kadatzean zabalean. Boti bolea zeraman Albenizek. De la Fuentek ezkerrez. Lautertik Albenizek. De la Fuentetik zabalera jokatu. Oso ondo, ez duen arraza, begira. Gauzari ezagien egiteko gauza izan da Odei Esposito. Zabaletik etxekoan, tanta bokatu. 5 eta 12. Tanta atera duena. Bai. Oso zaila zuen, bere gorputza lurrera botea sortze Zabaletik etxekora, eta hor egin du tantoa. 5 eta 12. Eta gaurkoan Unai Albeniz aurrekoa baina desentez hobeto ikusten dute, lasaiago kantxan eta... Bai, eta gainera lehenko gunean etzen ordu asko beste partidu bat ere jokatu zuela eta... Dekatu eta ikusi gana. Albeniz elautik. Sotamanoz De la Fuentek. Albenizek bolea. Minik egin gabe. Iruti De la Fuentek. Barruan garbi. Barruan, bai, niretzat ere, bai. Ezker zirit hor... Ezkerreman xuria dagoen tokia falta dira zen jo duelako altzeduen pelota zale batzuk, baina ez ona izan da. Espositok ezkerrez. Bota dejada! Jos Iruritak eta zetanto polita egin duen. 13 eta 5. Pelota aldatzera urdinak. Alde dago Asier, batzuk eta bestek ere beltze dituzten peloten artean. Bueno, izango nuke urdinena, bizitxoago dela, salida gehixo frontixetik, eta gorriena, salida gutxixo, eta Odeiek ni uste bilatzela, beha gehi osatzeko jokun. Tanta jokoan da, 13 eta 5 zortzi tantaren aldearekin.
Bigarren aldiz partiduko alderik handiena urdinentzat. Ara, De La Fuente zerrekin egiten duen ez dakit, baina seguru hori itzuela egin nahi. Bipa eta efektuak intea junda, baina... Bai, eta efetak inotera zaio. Eskumuturak eno ez da egiten jogu. De La Fuente galdu duen, bigarren pelota, 6-13. Esposito Albenizek 6, De La Fuente iruritak 13. Esposito, saka ateratzera. Lauterrian botekin, saka atera. Erantzuna Sotamanos De La Fuentek, bota dejada Zabalera Espositok, jaso De La Fuentek. Ezkerrez gora Albenizek. Aiarra galdu duen hirugarren pelota. 14-6. Hirugarren aldiz 8 tantoko aldea. Partiduko alderik handiena. Hemen ere pelotak zenbakiekin eta Mikel Arroiok abisatu die pelotariei. Bigarren pelota dela. De La Fuente ere sakea. Sotamanos Espositok erantzun. Atzera iruritak. Albenizek eskuinez. Iruritak lauterritik. Albeniz, zeitik eskuinez eman. Bosterian irurita. Albenizek bosterritik. Zozki berean da irurita azkarra jokatzeko. Esposito lagunari laguntzera bosgarren kuadra. Iruritak egarki luzatu duzua eta pelotari eman. De La Fuente bostaretik ezkerrez. Irutaretik ezkerrez barkatu. De La Fuente keinu. Iruritak atzeratu. Goleaz Albeniz. De La Fuente biteretik atzera, arazak Albeniz entzat. Ezkerrez eraman. Urdinak tanto dominatzen. Boleaz Albenizek eraman. De La Fuente hirugarren kuadrotik luze bokatu. Albenizek ora. 15-6. Bai, piloto honekin bikote urdinara nagusi da, Atzean irurita oso eroso dabil, pilota ongi luzatzen eta bueno, bizkarra erabaterak usten. Erabak altzaile egitugu gorriak, zu pentsat urdinak, hasier De La Fuentek eta irurita dituzten 15 tanto egitatik, bere egindakoak 4 bakarrik. Bai. Gero Esposito galdutako 7rekin 15, 11 barkatu eta Albenize galdutako 4rekin 15. Bai, ziren ikusten bikote aurkaria eraban nagusi dela jokoaren ekimenean, hori aldatu nahi hortan, bai Esposito urruti goti sartu eta gehiago arriskatu, pelota galtzen eta atzetik hande Albenizek tarteka bizkarra gutxi nahi du eta urrutikan eta pelota batzu gora gotean izazki bai. Tantoa jokoan 15-6, iruritak ezkerrez bosteritik. Aukerakoa du orain. Bai, Albenizek atzeratu. Iruritak bosteritik, gora! Utsaskoko, bai, hoixe esateren nikoan, utsaskoko partidua. A ber, 7, 11, 13, 17. 22 tantotatik, 17 galdutakoak. Odei Esposito sakean, 7 eta 15. Ezkerrez iruritak erantzun. Espositok moztu txokoan ederki dejada derra atera zaio bai. 8 eta 15. Tanton gutxi ikusi ditugu, baina Espositoren biak oso onak, Oso onak. Zabaleti txokora bota duena eta horrentxe txokoan egin duena. Odei Esposito. Astigarragako aurrelariak sake atera. Ezkerrez iruritak erantzun. Odei. Berak nahi baino arroago joan zaio dejada botatzeko intentziarekin zuen pelotari, baina iruritaren pelotaka da. Boleaz Albeniz. De La Fuentek biterrik Zabalera. Jaso Espositok. Lauaren kuadrotik iruritaren pelotaka da. Aduleko. Seiteretik Albeniz. Lauteretik atzeratu iruritak. Zeian Albeniz. Atzeratu iruritak. Albenizek, utx. 16-8. Sakeri ez diote tekinik atera. Tantorik ez dute egin, eta De La Fuenteren kasuan, falta bat ere bai. Itokinen bat ere badugu.
Ez da harritzekoa. Bai, ez da harritzekoa. Hor batetik goiko zapai horren postura bere garaian ondo ekin zen, baina gaur bezalako zaparra da handia botatzen dituenean ez harritzeko izote hemen euri pixko basortzen. Tantoa jokoan 16-8 urdinentzat, De La Fuente eta Iruritarentzat. De La Fuente zabala maztu eta bikaina ingeru. Bikaina 17 eta 8. Aukerako pilotazio, baina azteren ondo joan den, zein ondo sartu den pelotan aztian eta erroak urutzu duen. Oso ondo. Ingeru De La Fuente. Eugiko 20 urteko pelotaria sake atera. Boleaz erantzun Esposito. Iruritaren pelotaka da. Boleaz Albeniz. Aukerako hautzi dio. Ahoko zuloan De La Fuente bionek atzeratu. Ezkerra esan da Albeniz. De La Fuente keinu egin. Iruritak atzeratu. Bostaretik atzera baitere Albenizek. Irurita bostetik. Josikok. Arrimatu. Bostarian utx. Josu Iruritak. Gorrien aldeko bederatzi garna. Bederatzi eta 17. Josu berare gehitxo galtzen, azken bola honetan. Bai, bost galdu ditu. Saskira pelota aldatzera. Bi gorriak. Positu eta Albeniz hor dira. Sake De La Fuente kairez jaso eta Odegi Esposito da. Beronetik irten da ikusten dut hori, Rosa kantxean. Tanto azkarra bukatu nahien. Hoxe behi, jala bizkorreo, 25 minutu partidu hasi dela. De La Fuente ere sakea. Berando hasi eta azkar bukatu. Gaitzerri, Gainera ez da partidu ona, markagailoak ere emozio gutxi daukatak ere gutxekite gehiegi. Zakurtxik ere berrizeko. Ezkerrez Albeniz. Lauteretik jaso Iruritak. Albeniz bostetik ederk getxi du, eta tanto, egira. Egin duen lehenengo tantoa unaik. Eta bikaina hau ere. Gorriek eginak utxi dituzte, baina egin dituztena bai. 10 Bai, irurak kontutan hartzekoak, 3 egin dituzte. Odegi Esposituko egindako bit, Albinizek egindako hause. Bueno, besteak ez askoz gehiago, De La Fuente eta Iruritaren artean bost egin dituzte, eta hauek galtzen ari girenak 3. Esposito sakea. Iruritak ondo erantzun. Markagailoan 18 eta 10 urdinek irabazten De La Fuente eta Irurita. Ezkerrez Odegi Esposito. Eskuinez, markatu. Eskuinez atzeratu Iruritak. Bostarritik Albeniz. Atzera De La Fuentek. Albeniz bostarritik baita ere. Iruritak lautik atzeratu. Etxun errebotea horretik baino lehenago albitze sortu duzkoina. De La Fuentek atzera. Esposito laura pelota bila. Iruritak eskatu eta utzi De La Fuentek. Ara, eta Albinizak ezertxere zuena galdu. Zakit jokaldia egiten ere ez dute den hasi, Nola, Asier? Jokaldia egiten ez dute den hasi. Bai. Irurita pixka bere lekutik atera eta zegoen eta hori aprobetxatu nahi zenula uste dut. 19 eta 10. Sakea De La Fuentek. Bolea zondo erantzun du Odeik. Eta tanto. Duda daukat, Odeiri emango diot, ezta? Bai. Ez diotan, Odeiri. Askotan etortzen zaigun, askotan, behin baino gehiagotan etortzen zaigun, zemango diogu bati egindakotzat, besterik galdutuakotzat. Izan da, behartuta galdua, beste bai. egin. Zaka atera du Espositok. Hortzi daukerekoa. Hori, lehenko gunean, Unai Lasok ziren bezala, bere itak aparte ematen zitula estadistika. Besteak emandako estadistikak inetzela bat etortzen da, nahi gozula, gero semearekin aztertzerak orduan, aita berak ditutako datuak komentatzen. Ezkerrez Iruritak eraman. Albenizek atzera. Irurita 6-tik.
Esposito biparetakoa. Ai! Bugatzetik erre zentzeman diogu zer egin egin baina gero intentzia bai ona, baina ez zaio ondo joan biparetako hori tapara joan da 30-11. Ba, okerra handia gertatu beharko luke Esposito eta Albeniz txapelketatik kanpoz gelditzeko. Ze oraingoz kartel guztia dituzte gaur bertan txapelketa bukatutzat emateko. Irabazi beharra zeukaten, lehen gogunean galdu egin zutelako, orduan Mata Lizeagaren kontra, gaur ere galtzen ari gira, are eta gehiago orain Albeniz galdutakoarekin 21-11. Honek esan ditu, datorren astean jokatu behar den Mata Lizeaga de la Fuente Irurita partiduko bi bikoteak, finaleretan egingo direla biak, eta jokoan izango dela lehenengo posto eta bigarna. De la Fuente katera du sakea. Bolea zerantzun Esposito. De la Fuente biparetakoa, Esposito jaso, De la Fuente txokoan utzi, Albenize jaso eta jokaldia berak. Berra. Polita egin du. Bai, zait zegoen atzean eta argi ikusi du, De la Fuente deja de mozo la txokoa. Bere ustez tanto agina zeugan, Bai. txokan utzi duenean, baina ia belauniko Bikain. jarriz ondo unai Albeniz. 12-21. Saka atera du Esposito. Iruritak ezkerrez. Eskuinez Albeniz atzeratu. Seitek Irurita, moztu zabalera. Odei Esposito ederki eta tanto. 13-21. Berandu hasier, Bueno. Apaltzeko garaiona. Abu gauteko. Berandu diot, susperraldi txiki bat azkeneko bitantoetan gorri entzat eta diot suspertzeko berandu. Bostetek Iruritak atzeratu. Albeniz Seitik. Zandia, ez da mugitzen hemen bere estarlokoetatik, Zuti dagoen ere ez. Nik uste hirugarren partidua honezko de, guztagatu biltzela jende hori, Ara, orantxe bukatu da. Espositok ezkerrez aukera ikusi du. Txokora bota du dejada, baina galdu. Eta bukatu da 22-13arekin. 30-11 minutu izan duen partidua. Bueno, ze komentario egin behar diazu da partidu, Josier. Ba, bueno, izango nuke, bikote urdinak bere partidua txukuna egin duela, eta gorriak aldiz bere honetik irten da, ez? Jokoan ekimena urdinen izan da partiden zaterina handienean, eta iruditzen bikote hau, finaletik gertu ibiliko dela, potentziala handiko bikotea da, eta jokoan ekimena normalen beraien ez da. Atzean Josi Irurita gaur behar baina gehitxo galdu du, baina tantorik egina dominatu egin ditu, eta iruditzen beste bikoten aurkare bai, tanto asko dominatuko dituztela. Estadistikak errepasatuz, Odei Espositok 4 tanto egin 10 galdu. Unai Albinizek 2 tanto egin 7 galdu. Eta urdinak irabazleak, Aingeru de la Fuentek 3 egin eta 2 galdu, eta Josi Iruritak 2 tanto egin eta 5 galdu. Beraz, galdutakoak, 10, 17, 19, 24. Bada zerbait, 30-15 tantotik galdutako 24. Batez ere bikote gorrien aldetik, bikote gorria esan duna, bere honetik irten da, ezin gainetik endu ez, urdin dominioa eta pilota asko galdu dituzte. Datorren astean hemen izango altzaitugu, Asier? Saiatuko naiz, hendik ez dakit, baina bai, alba hemen txizango naiz. Bueno, hemen baldimazera eskertuko izugu, eta batez ere eskertuko izugu, pelota zaleak zure komentarioak entzuteak usta ematen duelako, eta herindik ere izango egituzu bai zure azken asteaz, kontatzeko gozarik. Eskerrik asko zuri, Asier. Eta bagoaz, protagonistaren bat, Aingeru edo Josu edo hartzen dugun, eskerrik asko.
Bueno, gurekin irabazletako bat, Aingeru La Fuente. Aingeru, arratsaldeon da zorionak. Txaldeon, zirasko. Bueno, irabaztea importantea zen eta ja finaleretan egotea, pausa handi bat, txapelketan. Bai, ideia horrekin etorri gara ez, irazteko ideiakin eta lortuta oso pozik. Ez da partidu hona izan, utxegite asko batez ere, beraien aldetik utxegite asko, egindako tantoak gutxi, baina bueno, zuentzako emaitza zen importanteena. Bai, gure ideia irazta zen eta lan egitearen ideiakin etorri gara eta hortan egin dugu ez, lan egin, saiatu faio gutxi egiten eta ongi atera zaigu. Zu, bildor pixka bat izako zen ez da, Josu Iruritak hor bidean onuntza zetorrela istripu bat izan duela eta beranduta esango zen, aiagatuko ote da, Zuk, aiagatuko ote da, ez, seguro zen den aiagatuko zela. Errean deate etorri bat zela eta baina. Ongi berotu dut eta listo, etorri da eta pozik. Luzek egingo zaizun horixe, ez da, berotzeko ia ordu bat pasa. Ez, egia esan da ez, lasaitasunarekin hartu dut eta ez daite, ongi hartu dut. Bara, Aingeru, zue finalerdietan, Matalizea gare finalerdietan, urrengoan elkarren artean duzuen hortan jokoan dago, zein izan, multzoko lehenengoa zein izan bigarrena, baina lasaitasun horrekin, ez da? Bai, lasaitasunarekin bai, baina baita ere etorri bar gara irazteko, mentalitatearekin eta bai, etorriko gara iraztera baita ere, urrengo partida. Leheno, emankizunean, Asier Arteagarekin komentatzen nuen, zu lehen bere garaian ibilia zinela asperekin entrenamentuetan, ez dakit segitzen duzun asperekin edo? Bai, segiten du, bai. Udaran da gutxiago izaten dira entrenamentuak eta, ezta? Bai, uda berrien, ondo ez asko behekin, eta guain nahiko gutxiko egotan ez, bai. Horregatik, partio asko dituzte pilotarik, eta horregatik. Zuk ere buruan amets horixe, ez da? Egun ematen pasatzearena? Bai. Horrekin amesten dugu, baina, bueno, guk eskutan daukagun bakarra da jolasten jarraitu, eta hortan segiten dugu. Aingeru La Fuente eskerrik asko, eta zorionak. Zadeu, saio. Justu hori komentatzen genuena, Josu Irurita berandu etorri dela, bidean istripu bat izan duelako, bueno ez berak, bidean istripu bat zegoelako eta errepidea moztuta zegoelako, baina ohartarazi du, hemen antolakuntzari jakinarazi dio, zer pasatzen ari zen eta, bueno, horregatik izan da gaur ordu erdi pasa berotu behar izatea gero partiu ere ekiteko. Gure aldetik besterik ez, euri pixka bat izan dugu, zutik egon den pelota zaleak ere nik uste ondo pasatu duela, zuek ere ondo pasatuko zenutelakoan, datorren aste artean txapelketa jarraipena izango du eta mentxe izango dituzu. Eskerrik asko. Gabon.